Tolosako behotik arpilotalekutik, arratsalde on dizuela pilota zaleok. Gaur egun berezia da, postegun buruzuriarekin zer dela eta horrelako jaialdia. Bueno, ba, B-serian playoffetako partidak bi dira eta biak egun berean jar daitezke. Etzi izango dira Larraintzarren, baina lehen mailakoak hiru dira eta ostegunarekin hasiko dira gaur hirugarren eta laugarren geratutakoek. Jokatuko dute, bihar Amore bietan izango dira bosgarrena eta seigarrena, eta batean galdu eta bestean irabazitakoek, igandean neurtuko dituzte indarrak Bilboko Bizkaia pilotalekuan, eta gaur jaialdia, bueno, hiru partida izango dira, bi lehenbizikoak ematekotan garagu, lehenbizikoa ere biziki ederra da. Alde batetik, Laso eta Aranguren izango ditugu, lehengo igandean txapelketatik kanpo geratu zen bikotea lan handia egin ondoren. Eta aurkariak berriz, Zabala eta Tolosa izango dituzte. Oso erakargarria. Eta gero, Altunak eta Martijak ez dute Artolaren eta Imatzen kontra jokatuko. Tamalez, Iñaki Artolak gastroenteritisa du, atzo oso egun txarra pasatu zuen gaur jokatzeko moduan, ezta? Haren lekuan, Mikel Urrutiko Etxeak jokatuko du, beraz, Altuna eta Martija. Urrutiko Etxearen eta Imatzen aurka irabazten duen bikotea finalerdietan galtzen duenak igandean jokatu behar biharko irabazleen aurka. Mikel Idoate, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, xoer eta arratsaldeon biota zaleok. Haze bi partida. Bai, zora garri, pena handi hartu dut ere Artolarena jakin nuenen, atzo jakin genuelako. Bai, pena handia sekulako partida izango zelako, gainera bioti bar pilotalekuan, hemen zonaldeko bi pilotari, hile dobiziko partida, egin batean. Eta pena handia, espero dezagun, ba, bueno, Urrutiko Etxeak bere papera ongi egin alizatea, ea partida lehiatua ikusten dugun, baina gila da enpresek dena eman dutela jaialdi honetan, ez? Bi estelar izango ditugu, lehenengo partida ere ikustekoa, eta ea, ba, bueno, atxalde polita pasatzen dugun. Hain nizebega, arratsalde ondizula, beste egun batez. Arratsalde ondizula. Txapeketa honetan maiz xamarri izan gara, eta behoti garren. Ba, bai, berriz ere etorri gara Tolosako behoti barrera, txapelketa honetan, binakako txapelketan, guztira gaurkoarekin 8 aldiz etorri gara, eta gainera azken bi asteetan inauteriak tarteko, bau, hirugarren aldia da etortzen garela bi asteetan. Eta egunero, sarrera polita izan dugu behoti barren, baina gaurko partidua zinez polita izatekoa zela, eta izango da, seguruenik, ilalabizikoa, txapelketakoa, eta bueno, partidu oso polita, azte artean, sarrera gehienak salduta zeuden, eta, bueno, ba, giro polita, espero dugu armaietan, ea zer gertatzen den. Ea zer gertatzen den, bestalde, bueno, gu edabide bagara, eta aktualitatearen menpe gaude noski, eta gaur arratsaldeko seiterdietarako, Iñigo Urkullu lehendakariak prentsa deialdia egina du, prentsa aurreko baterako deia egina du, eta uste izatekoa da, ba, hauteskundeetarako eguna jakineraziko duela hor. Seiterdietan beraz, gure albistegietako lankidei eman beharko diegu hitza, guk ETB laun emango dugu handik aurrerakoa, eta ETB.eusen ere izango duzue hori ikusteko aukera. Honen bestez, hauxe gaurko gure eskaintza, lehendabiziko partida, Laso eta Aranguren, Zabalaren eta Tolosaren kontra, berehala. Bi hauek sek dira lehendabiziko partidan indarrak neurtuko dituzten bikoteak, Laso eta Arangurenek hile edo biziko partida jokatu zuten iragan igandean. Donostian, ez zuten asko falta izan, baina guti aski izaten da. Itzordu handietatik kanpo geratzeko eta aurtengo txapelketan egin beharrekoak eginak dituzte Zabalak eta Tolosak. Tolosak jokatu du txapelketa, ezkurdiarekin kanpoan geratu da hau ere. Zabalak berriz lau partida ditu jokatuak, bata Etxeberriaren ordezko, bestea Altunaren lekuan, eta denak irabazi eta erakustaldiak eman, eta ondo merezitako aukera du. Bai, zalantzarik gabe. Aspek beraldeko apostua egin beharra dauka orain. Sekulako erakustaldiak egin dituelako, emaitza onak izan dituelako, eta gainera pilotari desberdina delako. Gainera Rioxarra, eta pilotari Rioxar bat goi maian izatea, ba, pilotaren zatozona izango litzateke. Eta bai, merezitako aukera.
ean zer nolako partida ikusten dugun, lasorentzat ere garrantzitsua jokatzen jarraitzea, gutxigatik eratu dira kanpoan, joan den igandean uste dut zurbil izan zutela momentu batean, ba bueno, hor markaian aurretik jartzea, baina gida izan zuten hasiera eta gero amareta bat ez dut jarri zirela betik, bagia da hauzak pixatok ertu zitzaizkiela, baina lasorentzat oso garrantzitsua da jokatzen jarraitzea. Orain helburua buruzburukoa izango du, eta horretarako lasok ezinbestekoa du horrelako partido, goi mailako partidak jokatzea. Erritmoa hartu eta pixkanaka bere maila onena, ba bueno, berriz ere izateko. Oso interesgarria da lehendabiziko partida hau, ondoren gogoratu aldaketa bat badela, Altunak eta Martijak jokatuko dute, Artolak ez ordea haren lekuan, Urrutiko Etxea eta Imaz izango ditugu. Mikelek ordezko lanak egin ditu aurretik ere txapelketa honetan, baina atzelari lanetan ari izan da, gaur bere ohiko postuan aurreko koadroetan jokatuko du. Eta, beno, harentzat ere bai, saiaren ondoren txapelketa nagusitik kanpo geratu eta bestelako zereginak, baina ilusio eragiteko modukoa da harentzat ere gaurkoa. Bai, noski, aukera zoragarria du. Egia da Ledo biziko partia dela, gero enbatean, ze gero berarentzat ere zaila izango da. Hau da, horrelako pentsa ezagun gaur jokatuko duten pilotariek amalau aste dabiltzala jarraian goi, bueno, txapelketako partida jokatzen eta batean bazerotik ehunera pasatzea zaila da noski. Hor, baina bueno, aukera politia bai izango duela. Baina gila da, ba bueno, bikote asko aldatzen dela, ez? Batez ere Artolak eta Imaz bikote bezala sasoia transmititzen dute, fisikoan ustut oinarritzen dutela bere jokoaren parte handi bat, eta hori bikote bezala aldatzen da, orduan. Ia da gaur Altuna eta Martija, ba bueno, favoritoago tengo dira. Hasi da jaialdia. Zabalaren gantzoa, atzera laso. Aranguren, ongi. Atzera bai joaten ez diutzi Zabalak, eskuko pilota du eskuko Arangurenek, honek ere ez du gozatu, jaso Zabalak. Bien tartera Unai. Ezkerreirea luze eta ezin jaso Zabala. Bat eta u. Laso gaurko igandean partida zoragarria egizuen, bere maila honetik hurbil ikusi nuen momentu askotan, uste dut buruari ere buelta bat eman diola, askoz lesaitu, lasaiago jokatzen ari dela, askoz ere mu askotan askoz orekatuago, esango nuke ere bai, eta askoz erregularrago, hau da, partida oso antzear bai ikusten dugula maila oso altuen jokatzen ari dela. Eta rolako partidak berarentzat, bazora garriak dira, presio gutxiagorekin jokatuko du, eta saiatuko da gehiago errematea, arrisku gehiago hartzen saiatuko da. 120-200, 60-100. Bat eta huts, eta lasoren sakea. Aranguren. Zabalaren sota mano ederra.
Arangi. Baita Aranguren ere. Aurrez bere legutik aterata zuen Zabala. Aion Tolosa Zebile pixatokia galduta. Aurrera gau behar zuen, ikusita Laso hor bolea sartuko zela. Zigarren kuadroan gelditu da. Ebat, geldirik eta ezakit zergatik ezen gehiago aurreratu. Eta hemen gantxo hona izan da, ikusten zen hemen Laso bolea sartuko zela, eta bera. Tolosa antxezeo, enbosu harren kuadro terdian, zigarrenean, baina eta gainera atzeraka. Atzeraka. Oso despistatuta. Laso. Gozatu Arangurenek. Ere oinetara Jaso Zabalak, orain sota manoa zoragarri. Adarra tantoa. Bai, horixe, hasiera erra eman dio. Oso ongilazo, bai. Bai, joan den igandean somatu zitzaion. Uste dut, ja, pixiata. Horra pauso eman azuela. Eraso nazko asko beste bizitasun batekin, ideiak askoz garbiago, argiago, eta bai, sartzen denean abiadura aldatzen ari da. Lehenengo gantxo hankagaldian jo duera bat horregatik ez du agian bidibildu. Jota eleku hau oso aproposat jokaldia markatzeko, txokoan eta Zabalean hor motzean, naiz eta indara hundirik ez eman jota asko zaitzen da, defentsarako garaian. Baina gero pilota zin hobetoko goitu du. Iru eta hu. Errentean, dotore, lau eta hu. Iruro gehita, iru pilotak adaliu dituzte orain arte. 6 minutu eskaz. Favorituak aurretik. Horrex. Ake brutzatua, Tolosak. Ezin kendu. Gehiago kentzeko azen, Xabier? Zazpitik, ezkerrarekin. Uste pixkat gehiago luzatzeko abazuela. Tolosak. Ongi eutxia. Ez zaila bazen gainera sakea. Erdi utxidio. Aranguren. Ezkerra irean luze. Aranguren egeskatu eta atzeratu. Zabalaso, tamen. Zabalaso. Jasoa egin agarra. Bolea luzea, ederra. Eman dior. Eraman Aranguranek. Moltzean ederki irekia. Jaso unaik bien tartera nahita. Eta hori eramaterik ez. Oso miletatu dut. Zabala, bai. Zabalari jokoan parte hartzea gustatzen zaio. Rundik eta askotan eroso biltzen da. Eta orain arte pixkatotz ikusi dugu momentu batzutan, baina iruditzen zait partia aurra joan ala gero eta gehiago. Saiatuko da bere jokoa egiten. Jokin egin da, Ainize. Arraz
arazoren bat badugu inizeren mikroarekin. Dugunean errapatuko dugu jokin. Bai, Inize? Bai. Bai, orain entzuten zaitugu. Bale. Aurrera. Ba, noa tokira, aldareletara. Erdi. Barka Inize eta barka Jokin. Baina, zaiguri behar bezala iristen. Atxeden setera, edo elkarrezketa setera joan zerenean berriz ere seinalea. Galdu egin dugu. Ea, laster jartzen dugun konponbidean. Aranguren, seiterdi zazpitik. Laso, erraduk Xabi. Lauterditik atzeratu, ezker ormarantz, jaso. Erki, nio. Zai izango da. Saietxetik nola atzeratu duen. Erotxokoan erremate zora garria. Hau ere, maila handiko tanto. Zain zabala. Bai, hor eskuinez, saiet saldetik jarri da, eta hor bazilu dien moztu edo egin behartzuela, baina alere atzeratu egin du eta asko behartu Aranguren, eta gero ezkerra irez, txokoan ezker ormari paraleloki eman da. Gero, tanto ederrak ikusten, ari gara. Tanto ederra izan da, gainera zabala gaitasun hori badu, ez bere buruari aukerak sortzeko gaitasuna. Pilotakada batean ikusi dugu, nahiz eta urrundik sartu, bapatean erritmo aldatzen du, eta tantoa bere ganatu. Eta zabalari hori somatzen zaio, eta uste txapelketak hori eman diola, ez batetik konfiantza batean, baina batez ere zabalari askotan gustatzen zaio urrundik eta jokoan parte hartzea. Baina txapelketen honetan ikusi dugu nola ez den ero moduan jokatzen ari, baizik eta uste dut ikasi duela unea eta momentua itxaroten. Hau da, esperoan egon eta sartzen dean min egiteko sartu. Gainera, horrenbeste sartzeak ematen dio, freskotasuna bere jokoari eta erabaki behar duenean asko freskoago dago beste batzutan baino. Hau ere, erremate zoragarria. Oinaz Bengoetxeak berak sinatzeko modukoa, edo Daniel Elezkanok, edo bebetik urpila eman eta barrurantz, hemen ikusiko dugu berriz. Bai, hemen angonek pilota jandu, ikusi dugu, botea zu ongin eurtu gainera etorri zaio, hankagaldian jo du pixat atzeraka horrela zaila dakentzea, eta gero zabala karremate bikaina egin du. Horagarri, benetan. Bueno, Daniel Elezkano aipatu dugu eta ari omen da argi pixka bat ikusten. Bai, bueno. Ya... Beti da pozgarria. Asmatu dutela nonbait medikuek eta ia beste alaitasun batekin, beste poz batekin eta ia laster galtza zuriekin dugun berriz ere Zaratamarra. Ole aluze. Keinua ona. Olo sakatzera, pisu handia zuen, baina ongi Arangoren. Atzera Tolosa. Rongi. Gaudian jo Zabalak. Aitorra baino. Ezkerra irea luze. Ira egin dio. Atzera unaik. Txapapera joan zaio. Lasori. Ados jaun andreo, gados. Lau eta utxira bazen hasi dira. Bai, koko pilotariak.
Zabalak hiru tanto errein ditu, orain laso galdutako bat. Aurrelariek iruna egin eta bana galdu. Ira Tito, gure lankidea. Ai, aurre sutatzea. Aur lasai lasai familian. Atzelariek berriz ez eginik eta ez galdurik. Abi Zabala. Ora eman da erki eutsi dio unaik. Aranguren. Eta bildua, Tolosa ezkerka da. Ongi atzeratua Zabaletik. Erkin. Ezkerka da luzea amarrera. Ongi aranguren. Ongi Tolosa. Asko zobetu luzatzen ari da, ezkenean dut hauetan pilota. Jokoaren ekimena, burdik gara izaten ari gara. Da, sok. Pilota hau gehiago altxatzen da, errazago da mugitzea. Pilotarek bat zere atzean da baldea ez, hori asko zer osoago da horrestearekin baina. Zen duela, beste pilota bat. Gaizki joa. Bai, bai. Eta Renateri honenaren pare irten zain. Zinio, eta otera zaio, eta gaizki jo duen. Bost eta lau, urdina gaurretik. Egun urdin kantatzen. Kantzen ditu gure handizko aldiz. Artekariak tanto bakarraren aldearekin ere. Hemen duzu Zabalaren ezkerka da, gaizki joa, baina dotore egiten zaio. Bai. Ongi zaudenean hori gertatzen da. Gutxarekin ere tanto. Badoa Logroñorra. Gora. Oh, da. Bai. Artea da ibizia dirten da laso, eh? Sei eta lau. Hora, aukera pare bat izan ditu lehen ere bai aurreratu eta erasora pasatzeko, ez da sartu, eta partia pixat aldatu da. Pilo eta lasaiagoa dago ere, eta pixat jokua ozten da pilota honekin. Baina, urdin entzata bat ez ere, Xabi Tolosa entzata askoz egokiagoa da pilota hau gorriak ateratzen dutena baino. Eraman Tolosak. Laso bizi-bizi atzeratu du. Zabala. Xabik eskatu dio, baina ezker sotaman ozorain. Hormabikoa. Moztu. Tolosa. Bildu naik. Ba,
Arruranzko gurpila. Eta Arangurenek ezin jaso. Txuen aldia askatuko dutela ibitzen zait. Behar bai, zazpi eta utxeko partziala egin dute urdinek. Eta batez ere jokoaren dinamika erabat aldatu da. Lasok partida etetea erabaki du. Atzetik derraio. Aranguren zazpi eta lau. Bere alagaitu zue. Javi Zabalaren urrengo sakearekin. Azpi eta lau. Javi eta Xabi aurretik. Eta erabat nagusitzen ari dira. Pilota honekin. Horriak egindako etenaldiaren ondoren. Horriak eskatutako etenaldiaren ondoren. Zabala gatera gauzatik. Ondoren Altuna eta Martija Urrutiko etxearen eta Imatzen aurka. Urrutiko etxea Artolaren lekuan. Sabeleko arazoak Artolak atzo egun oso oso txarra pasatu eta gaur partida iuko egin behar. Zori gaitzekoa, baina gaur galtzen duenak ere beste aukera bat izango du eta irabazteko aukera ere hor duten oski. Urrutiko etxe eta Imatz. Altuna eta Martija bezalaxe utxetik abiatuko dira gaurko partida. Eder kanpora joan zaio. Piska bat ziplandua irriste egin du aurreko orman. Eta kanpora joan zaio, baina oso polide izan da. Graziarekin galdua. Bost eta zazpi. Pilota aldatu egingo dute. Gorriek. Hor duzu Zabala galdutako azkenen gori. Epailearekin solasean aritu dira. Ba, pilota aldatuko dute. Gehiago mugitzea kostatzen den pilotaren bat aterako dute, ez dakit lehengoa edo pilota berria. Botenagoa, zekentxeagoa. Bai. Bat ez ere lurren altxatzen diren pilotekin, Xabi Tolosa erosoago dago betik ibiltzen direnekin baino. Eta horregatik. Laso. Sotzekoa zen hori, erori egin zaio. Sei eta zazpi. Eta zure mikrotikia hotxak entzuten ditugu. Hainize aukerari baldin mazenu, aurrera. Bai, hementxe daukagu Jokin Altuna, ja laugarren aldiz, ja oraingoan, bai, lortzen dugun entzutea Jokin, arratsaldeon. In. Zeran zaude, hiru aste eta gero. Ondo, ondo, earki. Eskuak ondo berreskuratuta? Bai, ondo nau. Fuerte entrenatzeko aukera ukit pare bat aldiz eta aitzeki gabe eta ondo. Hori, esan zenuen material aukeraketan. Bai, hori esan, ba, bueno, justu hemen hirugarren partidue Javik jokatu zuen peñan da kontra egun hortan jainun goizen pixkat entrenamentu nahiko hobea eta gerozti beste pare bat itxeko aukera ukit eta, bueno, ondo nau eta ez dauko bildurrik mine hartzeko bintzat, alde hortatik. Gaurko partidua Artolaren aurka espero genuen pena atzo baja izatea? Bai, dudik gau, pena
pena hundie, pena ikondina beak eukiko, baina, bueno, alden azkar recuperatu deila, eta bueno, guk gure zentratu beharrakeu, gure lan haiken, nahi zinaki ezion partidue zaie dakeu, egida Iñaki beak isto momentu untziola, baina, bueno, Mikelek atzeti jokatu jubi partidu, baina beak utxiu osondo aidala, eta, bueno, beha seguro lasai, eta goga hundik inetorriko ala frontoia, Anderre osondo dau, Julen osondo dau, eta nik eman barkot, maia da, ona. Garrantzitsua irabaztea final aurrekotan egoteko zuzenean eta igandean jokatu beharrik ez izateko? Bai, alaxe, oso garrantzitsue, gutzako, ba, bueno, aukera hau eharra da, bi aukera bezala aukiko genituke, baina bueno, gaur irabazizke hoia beste 10 egun libre zei finaletako, eta bueno, ea lortze duen. Zorte duen, eskerrik asko. Zuri. Gaur irabazten duen bikotea final erdietan izango da, Jakamari Ezkurrena eta Etxeberria Zabaleta bikoteekin batera. Galtzen duen bikoteak berriz, igandean jokatu behar Bilbon. Ikain za. Haze tantoa, jokatzen ari den, jokatu duen. Aurretik. Kusarria, eh? Zabalera jo duena ere, grazian bikoa izan da. Haze ziba eman dion, eta gero atzeratu, erra beretan. Haze sasoia transmititzen duen, eta sortzen den bagoizan beste abiadura bat, beste martxa bat jartzen dio tantoari eta jokoari. Kusgarri jokatzen ari da. Uste dut gorri epizkat bera egin dutela, naiz eta pilota aldatu. Uste dut ez direla ia erasora pasa. Uste dut laso epizkat partiatik irten dela. Hasiera ona egin eta gero hortanto batzutan epizkat zalantzaz bezala somatu dut. Aurrera egin ezinik. Eta bat ez ere horrelako pilota klasekin, oda betik ibiltzen diren pilotekin, pilota berri ateratzen denean, ezinbestekoa da, erasoan saiatzea. Bestela aurkariak egiten dut, gainera aurrean ba, Javi bezalako pilotari bat badago, ba, erasoan abiadura hundia sartzen diona, eta gainera ikusita zer nolako momentuan dagoen, ba, aurrera pausean bar dute gorriek. Ole aztakateko hundia eman dio Jaso Arangurenek. Txokotik Zabalera, artista. Zer den konfiantza zaritzen. 10-6 ematen ari da, eta teknikoki bukatzen saiatu denetan ere, asko asmatzen. 6 egindako eta 2 galdutako, Lasok berriz, 3 egin eta 3 galdu. Atzelariak parean dira, galdutako bana. Mikel Urrutiko Etxea Ainizerekin. Bai, Mikel, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, atzelari, aurrelari, gaur berriro aurrelari, zelan zaude? Ondo, bueno, aste artean entrenatu nuen, egia esan, ba, bueno, azkerengo bi partidak atzetik jokatu doaz. Eta, bueno, atzo esan ziaten, gaur hemen jokatu behar nuela, eta, bueno, ba, ia nire taldekidak eta nire lagunak ba, laguntzeko kaina izan. Sorpresa izan, zen imaginatzen dut atzokoa? Ba, hei, bueno, eta aldi berean, ba, pena ez, azkenean Iñaki oso txapelketa honan jokatzen ari da, eta oso sorte txarra ez, biruz batea ditik, justo oraintxe, ba, partidu horrelako partidu erabakigarri bat, eta gainea Tolosan beretzetik hartu, ba, azkenean pena da ez, horrelako partidu bat ustea, ia egun bateko biruza da, da, azkar sendatzen dan, da, bueno, nik behintzat, ba, bueno, nire aldetik dagoen dena jarri, eta ia, ba, partidua irazteko gai garen. Ia ez duen igandean jokatu behar ez da? Eh? Ia ez duen Artolak igandean jokatu behar, ez da? Hori da gure helburua, ez? Ia gaur irabazteko gai garen, badakigu bikote indartsu bat daukagula aurrean, baina bueno, guk gurea egiten saiatu behar gara, eta partio irabazten badugu, ba, bai Iñaki eta bai Anderrentzat, ba, beto, ez? Ba, sorte hon, eskerrik asko. Eskerrik asko. Mikel Urrutiko Etxea. Aurten, biziko aldiz, txatuk eta Rusia, Iñakako areztute sartu. Eskolaren atzelari, orain aurrelari. Ea. Buah! Nolako norgeia oka izaten den gauko bigarren hori. Tantona jokatzen ari dira, eh? Bai, bai. Erasoan eta defentsan, eman egin dio berriz ere Zabalak, Tolosak eskatu eta atzera arrotu gabe. Arangurenek nola baiteraman. Bai, justu, xamarra bila Aranguren tantonetan, ezin bozatuz. Kontu izerdete pilota gutxi pasa ditu, Antonetan. Zabalera, ongi, Javi.
Aitor, seitik. Ezin gozatuz dabil, eh? Pilota hau egia da mugitzea kostatzen dela, baina ezin du pilotak endu. Jo dituen tantonetan, jo dituen 8-10 pilotakadeetan, ez du pilotak entzea lortu. Xabi. Erki. Aso urrundik. Nagusitzen ari dira urdinak. Azo gantzo, azken unera arte ezkutatu egin duan ira, zer egin behar zuen. Edo txokoan pausatu indarri gabe, edo txokoan indarrez, edo ez, azken unera arte ez digu inolako zantzurik eman, arrastankerarik ez diogu eman, eta gero, begira. Nola biurritu duen, eta zortzi egindako baditu jada. Amabi eta biko partziela daramate Zabalak eta Torrosak, horri esker. Amabi eta sei lehenbiziko etenaldi luzean, 268 pilotaka da, 28 minutu terdi iragarkietara goaz. Amabi eta sei lehenbiziko partidan Zabala eta Tolosa itzinetik dira, Lasoren eta Arangurenen aurka. Ondoren Altuna eta Martija Urrutiko etxearen eta Imatzen aurka, Urrutiko etxea Artolaren lekuan. Eta Martija jada ondoan, hainize? Entzuten da? Bai, venga. Aurre. Bai, Julen, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelan zaude. Berotzeko prez, gogokin. Oso garrantzitsua, eta ja ongi egiten dugun. Gogo zeunden Altunarekin txapelketa jokatzeko, baina azkenean sei jardunalditan baja izan da. Bai, beti jokinekin esan dut bezala oso gustora jokatzen dut. Baina, bueno, Javirekin jokatzea tokatu zait, eta ja esan kriston partioak egin ditu, baina ere ikusten da nola dagoen. Baina, bueno, jokin bortututa, ba, gustora. Ia, zer gertatzen den partidu honetan, ez dakit nola zabeten? Bueno, nik uste ongi hau dela. Pasan egunan entratu genuen, entramendu honain genuen, sentsazio honekin geratu ginen, eta ja gaur sentsazio hori demostratzen ditugun, eta ja partidu hon bat egiten dugun. Postu, laugarren postu horretan geratzeak, beste aukera bat ematen dizu igandean, baina hobeto ez pentsatze horretan, ez da? Bai, hori da, hemen lehenbailen egin barriak gauzak, eta gaur irabazten badugu asko zobe, gero eskantxo gehiago izango dugu. Orduan, ba, bueno, partidu oso garantzitsua, Mikele jokatzen du Iñakiren partez, baina, bueno, partidu oso gogorra izango dugu, seguro, orduan, ba, bueno, gauzak ondo egin ditugu, eta ea zertu dugu. Azorte hon, eskerrik asko. Hale, eskerrik asko. Lan hona egiten ari da. Julen Martija azken jardunaldietan, jardunaldi asko daramatza. Maila honean eta emaitzek ere lagundu diete. Eta hemen aze pasara ematen ari zaizkien orain. Eta gainera uste dut gorriek maila asko jetxi dutela, eh? Esango nuke Arangurenek bere egin duela, nabarmen asko gostatzen ari zaio erasora pasatzea. Lasore uste dut momentu batean partidet pixat irten dela, egia da aukerarik gabe da bilela, eta gero aukera gaitik gabe zabiltzanean, Zabalaren aurka egitea zaila da, zen normalean defentsan egon barra duzu, abiadura bizian, eta kutsatu dira, eta biak dabiltza esango nuke nahiko gaizki jokatzen. Hasiera ona egin eta gero, ze gorriek jokatu dituzte lehenengo lautantoak, benetan onak izan dira. Baina orain kiliko loa biltza. Erraztasunak ematen, agintzera pasa ezinik. Eta Zabala eta Tolosa, badoaz. 9 tantoz aurretik. Ze iraulia eman dioten partida. Bai, partida adirudera bat hautsia dagoela. Gilasor. Sokota manoa 7.5 eraman Tolosak. Sokora. Aranguren. 6.5. Atzera. Olea zorain, erki, ezkendu gainera. Olea luze, eutsi Arangurene. Gantxoa ona. Jaso Zabalak.
jauzi egin eta kolpea tira egin dio, baina zaila zen hori eramatea. Zazpi eta amabost, berriz ere pilota aldatuko dute gorriek. Oraingo honetan tekinik ateratzen dioten. Antxoa oso nahi izan da, oso ongi markatua. Buruzain ere pasatzen saiatu da, ongi gainatu du. Tolosa ongi bukatua zegoelako, laugarren kuadroan, hori datzelariak egin behar duena. Entzat orkaria beti behartu asmatzera. Bai tejadarekin eta baita buruzain pasatu nahi badu. Horregatik ongi bukatua zegoen Tolosa. Hankazulo galantak egiten ari dira. Horlako utxek bine ematen dute, bah. Lehengoan partida amarreta bat galtzen hasi eta lan asko egin eta gero aurretik jartzea lortu zutenean, 18 eta 17an bai? Sakea laburregi aterazu. Eta gero errematean beste huts bat ere egin zuen eta antxe joan zitzaien partida eta txapelketan jarraitzeko aukera. Eta oraingo honetan berriz, ba, pilota aldatu eta zer da, eta sake luzegia. Otaman Osunai. Arangurenek larri eraman du. Ezin du gozatu. Pilota honekin Aranguren asko sufritzen ari da. Ezin du pilota kendu. Eman da pilota hemen. Eu. Iaso Arangurene. Beste bat. Zer da goira. Gora joan zaio. Goiko zarean du. Goian izan da aurreko epailea. Gongi adierazi bezala. Muitu egin baita sarean. Bai, bai. Baina alere txaloa. Bai, bai. Eta ez nola nahiko. Zer izan da hoxan, eh? Txaloak eta ez nola nahikoa. Ikustekoak izan dira Zabalaren sotamanoak. Eta lehen da bizikoa iruditu zait bereziki azpimarragarria. Aurrera bila, bai. Sotamanoaren bila, gaur egun beste inorrez bezala bai, joaten da. Bai, bai. Eta gero pilota biziak eta horri izan dira zemak. Bai. Baina, jagina, zu biraino joaten baldin mazara bila. Eta handik, gatza ematen baldin badiozu, hori pilotaka da hori asko zeraginkorragoa da, bai, lautik jotakoa baino. Txapelketa honetan bizien pilota mugitu duen pilotaria Zabalaia izan da, eta bera bakarrik. Ezker zeharra oinetara. Ongi, asko, mendik etorriko zaio zerbait. Bien tartera, Tolosak erki eskatu eta utzi. Ongi xabi. Eta Aranguren galdutako hau ere. Justu da bil, oso justu. Bai, bai, etzai eskote pilotari girteten. Ezin du pilotak endu, ez da erasora pasatzen. Kostatzen nahi zaio, asko kostatzen. Amazazpi eta zortzi. Lau galdutako ditu Arangurenek, baina ez da okerra ez da hori. Okerra da, ezin duela agindu, ezin diola Zabalari pilotari kendu, ezin dituela aurkariak behartu. Bakeak gurutzatuta, jaso. Beste aukera bat. Erkin oztu hori ere.
Jaso Unai. Ea zer egiten duen. Atzera. Otamanoz, Aranguren. Boleaz takatekoa. Jaso Unai. Erki. Jaso. Zabalak. Bolea ez da oso ongi joa izan. Orain eskatu, baina jasotzerik ez. Bai. Tanto erra izan da. Oso ongi mugitu du pilota Zabala. Ongi den laso dezen txambaz ez hori ezkerrarekin eraman duen hori benetan zentzaia. Eta izan duen lehenengo aukeran hor. Arrisko hundiko jokaldia egin du, gantxo egin duen hortan. Kantxardian zegoelako, baina baita asmatu ere eta tanto ona jokatu dute. Negaizki jo du, atzelariari ere uztekoa zen. Agian. Eskatu egin dio, baina zehar. Ba, aztertu zaio. Bederatzi eta amazazpi. Beno, ea partida irabaztea. Zail jarri zaie, baina beste itxura bat ematen duten mintzat. Eta orain tanto ia txogat egin, eta gorrien pilota kantxan. Hor duzue. Arkenia lustitza pilota utatzailea Joseba Lezeta. Gazetariarekin. Zean peina dago, diario jokatzen duena. Lize gire bai. Iar Amorebi eta Etxanoko pilotalekuan, udal pilotaleku ederrean, boskarren eta seikarren geratutako bikoteen arteko norgehiagoka. Alde batetik Elordi eta Rezusta, bestetik Peña bigarrena eta Albitsu. Galtzen duen bikotea txapelketatik kanpo geratuko da. Irabazten dutenek igandean jokatuko dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan gaurko galtzaileen aurka. Gaurko irabazleak finalerdietara. Biharko galtzaile gaurko irabazleak finalerdietara, biharko galtzaileak txapelketatik kanpo. Eta beste bien artean igandeko azken kanporaketa. Erdilaso. Ibi joan dabila, oso ongi joan dabila. Hau, sarlaso. Momentu batzutan, somatu dut, pixkat jokotuik kanpo, partidatik kanpo, baina oso konzentratuta dabil. Zaiatzen ari da, IOTB partiduan sartzea. Eta behintzat ausar jokatzen ari da, hori da pilotari batek inoiz galdo ezin duena, baina aldi berean oso zaian edo. Oso zaila dena, gauzak zein jartzen direnean, ikusi dugu zer nolako pasa egin duen, hau da, momentu horietan, okerren zauden momentu horietan, buelta ematea, eta berriz ere, bueno, arriskuak hartzea, hori da, askotan kirol profesionalean dagoen gauzarik zailena, bain konfiantza joaten denean, aurrera pauso ematea, eta konfiantza hori berreskuratzea. Eta ben, osoit, pantola jarri dira, aldea handia da, baina oraindik ere izango dute agian partidan sartzeko aukeraren bat. Ongi moztua, Jaso Unai. Tolosa. Ongi handi. Olea luze. Tolosak eskatu eta atzeratu. Aitor. Jaso. Gilazo jokoan asko sartzen, ikusi du atzelaria gutxirako dagoela eta berak hartu behar duela bikotean erantzun bizuna. Arruan izan da.
Jokoa. Ikiba. Erki zala. Itolosa. Lauter ditu. Ongi. Moldaketa ona. Marikoa. Bildu. Bai, ezker eskuan min hartu du Lasok, Ni batzuk egin izbanto honetan gantxoa jo eta gero. Horregatik aurreko pilotak adara eskuinez jo du. Ormabikoa jo duen horretan oso postura arraroan jo du. Eskuinez sartu da ezkerrez sartzekoa zen horretan. Ezker eskuan, zaki pilota sartu zaion edo kolpe txarren bat hartu duen. Kolpe txarren bat hartu da. Ezterrekarriko bere onera. Estelako eskuko mina baldin badu. Jokatu ez du gobera egingo. Ertu loztua. Jaso unaik. Gantxoa. Iritsi eta jokaldia. Erki zabala. Gantxoa arrandurenek ere. Haze tantoa jokatzen ari dira. Ikai. Anoa etarra. Gantxoa. Herrio xarrak. Ormabikoa. Helduko da. Eta erki moztu gainera. Arratzen da. Dotorea izan da. Iruro gehieta sei pilotak gara duetik ez dira kanto honetan. Iru minutu da gabe. Iti minutu eta berro gehieta amasei segunduan. Denera laureun eta hogeita amairu pilotak gara dara matzate. Hemen txuzu etanto honen bukaeraren errepika. Erra zeldu da zabala. Eta gero berriz ere. Haundia eman dio eta ezker orman sartu du gainera. Eta ezin dute oso eskua luzatzen ari da. Ezin dute alderik murriztu. Zazpi tantoren aldea bigarren eten aldian segituan gara azken tantoekin. Zazpi tanto zaurretik Zabala eta Tolosa. Lehen da biziko tantoetan lau eta huts aurreratu dira. Laso eta Aranguren. Baina gero launa berdindu. Zazpi eta lau. Amaika eta sei lan erdietan. Bederatzi tanto zaurretik ere joan dira. Eretan zazpiren aldea dute. Asko oztu zaigu, azirudien momentu batean gorriek izango zutela aukera partiduan sartzeko, amaik eta mazizki jarri direnean, horbi irutanto jarraian egin nagian izango zuten aukeraren bat, baina berriz ere abantaia handitu eta hogeita birako topista hartu dute urdinek. Eta gorriak ez dira pikote gisa ere funtzionatzen ari. Ez dira bultzatzen ari bat ez ere, esango nukatez ere atzetik, Xabier, egia da Laso momentu batzutan sentsazioa gian txarrak utzi dituela, hasieran ez, gero beste batzutan nik ustut saiatzen ikusi dugula, lautik eta asko sartzen, baina ustut gako atzeko kuadroetan izan dela, ez? Momentu askotan kosta zaiola, Aranguruni pilotak kentzea eta pixkat nagusi izatera pasatzea. Eta bakio, binakako partiduetan normalean euneko lauro gehian atzelariak, ira batzitu partidak. Entzat partidari eutxi behar dio, aurrelariare abantaiak sortu, aukerak sortu, errematerako. Hori gertatzen ez bada, binakako partiduetan ziez inizkoa da, aurretik partidak ira batzea. Eta bera aurrean urdina gaude, eta gira da Javi Zabalak beste bederatzi tanto egin dituela, eta sartzen duen abia du eta ritmoa karagarria da.
ongi hemen aranguren. Zortzi terditik, ezker ormari indarraundiegia eman dio. Horretara xe, Ionda, naita Ionda, ezker orma jo eta airea desaktibatzera, baina... Diegi eman dio. Amabi eta emeretzi. Unairen sakea. Laso. Gozatuz. Hau da pixat esaten nuena, eh? Zaukera balda uterdian, ezin gozatu eta erasotik bapatean defentsara. Binsakea... Sakeari pixkat bue, sakea berreskuratuta, lehenengo bi hiru pilotakadak oso garrantzitsuak dira, ez? Pixkat nagusi izan, eta erremateraka aukera den bat, on bat ote atorren, eta lehenengo pilotakada ezin mozatu, eta zinbeisteko da, funtsezkoa da hori atzelari bat entzat, Lautik eta pilota luzatzea. Ederazi terditik, eutxi, Aginagarrak. Laso. Oso, oso. Gantxoa. Kontra gantxoa pasatu da Zabala. Eta garbia utzi dio Tolosari. Iaso, arangurean. Aze ezkerka. Ikusgarria. Ikusgarria, Xabia. Iztira handikoa izan da hau. Aze abiadura. Eta bai, sartzen denean, pilotak beste abiadura dartzen du. Ikusten da grazia undiaren indagoela, kolpez fresko dagoela, eta gero tantoa bukatzeko garaian ere erraz diardu behira, eh? Ezkerziarra, bebetik, jartzen ez. Horrek duen arriskua undia da, betik Zabalera irekitzea oso arriskutsua da, baina gainera eta gisa beren bat joan zaio hasi eran kanpora, baina hura ere graziarekin galdua izan da, eta uzora garaia. Eta amar egindako baditu, Tejadas bat, Xotamanoz bat, Gantxoz bi, Txokon pausatuta beste bat, Atzean bat, Moztuta iru, Utsarekin egindako tanto bat ere bai. Ezker zeharra. Ongi Tolosa. Ormabikoa. Ongi. Hauxe falta zuen. Bai, bai, bai. Hauxe falta zuen. Ikaragarria. Eta azkenengo hilabete hauetan gauza asko erakusten ari da. Javi Zabala. Zikulako nagusitasuna gainera transmititzen du, eh? Behozein egoeratatik, jokaldiak egiteko gai da, abiadura ikaragarria sartzen dugu jokoari, zera abiadura, ne, sustatzen du bere jokoa, noski. Baina, zenbat jokatzen ari da, zein nogi. Txokoan arazen bat ote duen. Zertarratuta edo, baina, zuzu ez egari, garria dena. Hogeita bat eta amabi txaloak. Entzunez atera du azken sakea Zabalak. Ondo merezitako eskuzartak. Laso. Eskuin ez eraman. Azu ezkerka da Tolosaren. Zuzen eskoa. Eutxi aranguren erbikain. Eitsi.
ezker airea. Osta, osta barruan. Ongi eitsi hau ere. Olea zormabikoa. Egi egiten. Olea zormabikoa jo eta kanpora jotzeko manteman behar. Zaio ezker ormari, eh? Ai, ai, ai. Amairu eta hogeita bat. Bosteun eta amabost pilotaga da. Lanean fin diar dute. Baina mendean hartuta dauzkate aspaldian Zabalak eta Tolosak, Laso eta Aranguren. Pilotaka da iraokien ez, Zabalak jodu pilotaka ari gehien 147, Tolosak 155 pilotakaren aldea dago. Bi urdinen artean gorrietan ere aurrelariak gehiago, baina inbesteko alderik ez da. Lasok 128, Arangurenek 23 gutxiago, 115. Laso bat zenbakidun pilotarekin. Gurutzatu ezkertzea Rona Unaik eta hemen kantxa erdiz barrurago sartu da pilota barruran zikoan eskuin ezairez bebetik Zabalera inako egiten saiatu da etzai honai bezala irten 22 eta 13 iaia bikoiztu egin dituzte. Eta emaitzak ez dio batere gezurrik nik. Ez, ez, emaitzak ez dio gezurrik. Horriek hasiera ona izan dute. Lehenengo lautaktuak asko gustatu zaizkit. Baina batean bazirudien gainera urdinei kostatzen ari zitzaiela. Atzean Tolosa pilotre pixa deseroso zegoen. Baina, gero, ja, marka joa berni dutenean Javi Zagalak beste erakustaldia handi bat egin du. Tolosak maila txukunean jokatu du. Eta gorriei kostatzaile buruz batez ere zentratuta mantentzea. Eta esango nukatzeko garretan Arangureni ere partiarritik aurre asko asko ostazaiola pilota kentzea eta lutzatzea. Atzean Tolosa gehiago izan da Aranguren baino eta Zabalak aparteko distira izan du gaur ere. 11 egindako bai. Ez dakit lehen partida honetako pilotarietakoren bat harrapatzeko aukerarik baute duen Ainizek Zabala ondoan, ezta? Entzuten da? Zabalarekin. Aurrera, albaldun baduzu. Bai, mikrofonoarekin badakizu arazoak izaten ari garela arratsalde honetan. Badu. Eta ongi baderitzu zuen lankideok. Datuak errepasatuko ditugu. Estatistikek ea zer dioten. Lasok bost egin eta 7 galdu. Zabalak askoz gehiago egin eta gutxiago galdu. Alde handia dago. 11 egin eta 5 galdu. Errioxarra. Airez launa egin dituzte. Dejadaz bat Zabalak. Moztuta iru. Giparetaz bat. Eta atzean bana. Arangurenek eginik ez, lau galdutako, Tolosak eginik ez, hiru galdutako, baina Arangurenek Tolosaren bizkarra ikusiz ari behar izan du. Partidaren zatirik handien handienean. 525 pilotaka da, gehien Zabalak alde handiarekin 160. Gutxien Tolosak 53 pilotaka gutxiago. 48 minutura zihoan. 22 eta 13 amaitu da. Hain ize hau, norbait harrapatzeko modurik bai? Bai, badakizu arratsalde honetan gure mikroari kostatzen ari zaio lapur bat. Hemen txaloan daukat Javi Zabala, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, parece que firmas un buen partido uno detrás de otro. Bueno, sí, la verdad que ahora estoy muy a gusto. Estoy disfrutando mucho en la cancha. Hoy otra vez, ¿no?, con el frontón lleno, da gusto jugar así y hemos empezado con mucha confianza. Tengo ahora mucha confianza en mí y está saliendo bien. Habéis empezado 4 tantos por detrás, pero enseguida remontada y, bueno, al final habéis sacado una distancia bastante importante. Sí, la verdad que
el comienzo ha sido difícil, además, bueno, jugar contra Laso además da mucho respeto, pero sabemos que teníamos que ir a por todas y así ha sido, ¿no? Sin miedo, jugándole de tú a tú y al final hemos dado la vuelta. ¿Y ahora qué? Después de estos partidos, después de tantas victorias, no sé, ¿en qué piensas? Bueno, pienso en seguir entrenando, en seguir por esta línea. Estoy muy a gusto, estoy con juego y bueno, agradecido a la empresa por las oportunidades que me está dando, por los buenos partidos que me están poniendo. Y bueno, ahora toca el mano a mano, iremos a por todas, toca prepararlo bien, tenemos mucho tiempo. Y bueno, a jugar estos partidos tan bonitos que me están poniendo y a por todas. Bueno, pues Orionak otra vez, eskerrik asko. Bueno, ba, enpresarekin eskerroneko Javi, baina ez da inongo oparia, berak irabazi du. Ez, enpresak ez du inoiz ez zero paritzen, ez? Horrela aukera hauek izateko, ba, bueno, maila honean egon barra duzu, urte askoan, hau egon bezala, promozio mailan ere gauza honak egindakoa da, eta gero izatea, bueno, zerbait berezia egiten zaituena, ez? Eta uste dut Javi Zabalak hori baduela, gainera adinen aurrera doa, pixkat heldutzen ari da, sentatzen ere bai, eta bai, enpresak aukera hau eman dio, bueno, orain arte egin duenari pixkat saria, ez? Saria emateko, baina hori zaitzai bai, Zabalak oraindik helburu garrantzitsuago bat daukala buruan, buruzburukoa dela, urutze dilen maiako buruzburukoa jokatuko duela, eta ikusita bere doaiak zeintzuk diren, joko puntu honetan jarraitzen badu, ba, kontuan izateko pilotari izango da, eta hori izango da, bere aukera garrantzitsuena. Ba, ala ematen du, bai, lehen mailan jokatzeko aukera emango diotela urten Javi Zabalari. Xabi Tolosa ere, gustura. Bai, eskerrik asko. Gustura, egindako partiduarekin. Bai, egia esan gustu aurkitu naiz, hasieran akaso igual pixka kostatu zaida lasoi da pelota kentzen. No, gero, behin ba, aurreneko bostantotatik aurre edo gustua. Eta gero, ba, Zabalakin ba, ikeragarri gozatu dut, momentu ikeragarrin dago, eta hola da honen aurrelaria atzetik gane ikeragarri gozatzea. Zure agintzen atzean. Bai, esan dituzena, behin pixkat partiun sartuta ba, pelota ondo gozatu dutela iritu zaitu, eta aurretik gane eta ondo astindu, eta bueno, gero Javik ba, oso ondo bukatu du, oso ondo aprobetsatu ditu horra aurreko pelotak, eta askotan ba, eroso gota dena jokatu dut, ba, bere gatikan. Binakako txapelketan ezgurdiarekin nahi baino lehenago geratu zarete kanpoan, ez dakit buruari buelta eman da zaudene. Ba, edai, azkenen playoffetan sartu nahi genu, baina bueno, zoritxarrez ba ez genu lortu, eta bueno, klikitea garrantzitsua, azkarrin dut, eta bueno, hemendik aurra de partiduk izango iteu, ba, bueno, aldan mailaeko benai eusten saiatu, eta berrudarako ba, puntu nahi atzegan, eta bueno, bitarten de bai, ba, partidu asko jokatu eta ondo jokatzeitu. Eta playoff hauen gatik ere galdetu behar dizut, zer gertatuko da gaur, ze partidu ikusiko dugu? Bueno, Jokin eskutatik handa, ba, bueno, bakigu nola ebilian, eta dudak izango itxu behake, baina nik uste kantxan Jokin da honen beti behar dela favorito, eta norbaiten aldein beharko alimanun, Jokinen aldein gonduke. Bueno, ba, hortxe, eskerrik asko, Xabi. Vale, eskerrik asko. Garaipen erra lortu dute, Javi Zabalaren protagonismo handiarekin, eta, bueno, gaurko partida nagusia zein izango den gogoraziko dizuegu. Playoffetako partida, hirugarren eta laugarren geratutako bikoteen artekoa izango da gaurko hau, urrutiko etxeak jokatuko du Artolaren lekuan, alegiarra gastroenteritisarekin dago eta bestalde, lehen esan dizuegu, baina gogoratu Arrasaldeko aktualitateak agintzen du eta Arrasaldeko 6:30etarako prentsa deialdia egina du Urkullu lehendakariak, ondo bidean hauteskundeetarako dataren berri emango du deialdi horretan, eta beraz ETB baten ara joko dugu partida 6:30etatik aurrera ETB laun edo eitb.eusen ikusi ahal izango duzu. Baina lehenik ETB baten abiatuko gara etenaldi honen ondoren. Urrutiko etxea Artolaren lekuan Imatzekin, aurkariak Altuna eta Martija. Gaur irabazten duen bikotea finalerdietan izango da. Datorren asteburutik aurrera, bihar 8:30tik aurrera
Zaka Mari Ezkorrena eta Etxeberria Zabaleta bikoteekin batera. Galtzen duenak beste aukera bat izango du igandean. Noren kontra, bihar Amorebieta Etxanoko partidan bizirik irteten den bikotearen kontra. Bihar gaueko amarrak eta laur denetik aurrera Zornotzako pilotaleku ederrean Elordi eta Rezusta Peñaren eta Albitzuren kontra. Biharkoa bai, biharkoa hil edo bizikoa da. Gaur galtzen duenak beste aukera bat izango du, bihar galtzen duena etxera joango da Laso Aranguren eta Ezkurdia Tolosa bikoteekin batera. Ea lehen da biziko sakean hori egokitzen zaion. Garikoitz Agirre Zabal eta Ander Goikoetxea epaile. Gorri. Eta sakea gorri Urrutiko Etxearen zat. Bueno, bazkeneko partidotan ikusten ari gara, lehen buruz buruketan gehiago gertatzen zen, orain binakakoetan ere bai, hasieran batez ere pilotak berriak direnez, eta nolako partidotan hartzen diren, hasieran hartzen diren abantaiak, ez oso garrantzitsuak izaten direla, ez? Lau, bo, sei, tanto nazkar egiten dira, eta gero partida behin ja hasia, asko kostatzen da horrelako errentei buelta ematea. Orduan garrantzitsua. Horrelakoetan, ia atunak, bueno, aste batzuk dara mala atuna kantxetatik kanpo. Gauza bera gertatzen zaio Urrutiko Etxeari, eta txapelketan gabe, baina iruditzen zaitu Urrutiko Etxagaian sufritu dezakela pixkat gehiago erritmo falta hori. Horretarako ezinbestekoa eta oso garrantzitsua izango da zelarien maila. Ea zenbat pilota kentzen duten, ea zer nolako seriotasun ematen dioten jokoari hasiera. Gaur ere hor da, Carlos Arginano. Sakea gorri, apustuak oso urdin. Azpitik 30 euni eskatzen ari dira. Hasi da partida. Jaso eta kendu. Imaz, seiter diti. Urrutiko Etxeak ezkerrez oso atzera. Hildu altu. Urrutia irez. Oinetara jokatu jokin. Ausartu Urrutiko Etxea somatzen dugu, jokuan parte hartu nahian. Jokin altu nostu dut pixkanaka jongo dela beti gora. Zerazian saiatuko dela partiduan pixkat sartzen. Erraz markatu du, baina pixkanaka joan dauztu ustu joango dela neurtzen partidan sartzen. Bera aukerak bak iritsiko zaizkiola. Urrutiko Etxea aldiz ustut hasieratik kendu nahi duela pixkat, bueno, agian hasieratik izango dituen bildurrak, ez? Horregatik sartu nahi du gehiago urrundik eta zerren batik. Beira. Iken jarri da eta dutik ezkutatu egin. Erraza dela dirudi. Altuna esakea. Seizen baki dur pilota ekin. Bueno, zen erantzuna ba. Oso indartsua. Zaztutan irten zaion eskutik pilota. Imatzi, pena izan da. Oiko txapara joan izan. Bi eta u. Horatu seikardia galdera. Urku nionen dagariak egin dako deialdi horretara. Jo beharko dugula, ETV baten. Ustez. Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetarako data jakinaraziko du, baina ikusiko dugu
ere, etena egin beharko dugu ETB baten, eta partida ikusi nahi duzuenok, eitb.eusen, edo ETB laun izango duzu horretarako aukera. Gimila. Ez dio abiadurarik eman altuna, eta erdi-erdian utzi du gainera. Eutsi Martin. Hemen berrutik betxeak, aukera hona zuen ba. Iotak da bizi-bizi aimatzek. Eta Marti jari gora joan zaio. Bat eta bi. Pilotakada. Eta imaz fresko ikusten bai, dut. Bai, pilotak oso oso bizia izan da hau. Piso hundia zekarren, gainera ezkerrean jarri du. Eta ezkerpaetatik ezin izan du gero pilota hori eraman Martijak. Martijak tandua bukatu duenean bere buruari lasaitasun eskatzen zion. Eta pilota pixkatere pilota kentzera joan dela eta eramaterekin aski zuen. Kolari gastroenteritisak eraso dio atzo egun arruntxarra pasatu zuen botaka eta inez gaur jokatzeko moduan ez da eta zori gaitzeko gaixo aldia beste alde batetik orain arte lesioei dagokien ez eta nahiko suerteko izan dira Artola eta Imatz partida den-denak jokatu dituzte amalau jardunalditan beraiek ari izan dira ordezkoen beharri gabe eta inongo eragozpenik ez dute izan orain Imatzen pilotan herria galduru baina playoffetan sartzearekin batera Artolak lehenbiziko honi behintzat uko egin behar bestalde playoffak aipatzen ari naiz eta Ramunek bidali dit galdera bat playoff hori zerrote den azaltzerik baute genuken beraz gain jende gehiago ere badela eta hori zer den ez dakiena beno ba Euskaltzaindiaren iztegian ere jasoa da playoff eta huxe dio zenbait kirol txapelketatan maila zigotzeko edo txapelduna nor izango den erabakitzeko azken fasean egiten den lehiaketa edo lehiaketa saia. Funtzean, ba, hemen, kanporaketa da. Gaur galtzen duena ez da guztiz kanporatuta geratuko bihar galtzen duena bai eta igandean galtzen duena ere. Ja oso nahi izan da atzelarien bila, pilota betik zitorren, ezin izan du duna zekendu, eta gero horren batea bikaina. Hau daltunak duena. Momentuka jokatu behar du, momentuka jokatzen duela. Erasokor jokatu behar du, erasokor, defentsan, berte zaio zer, baina oso pilotari eraginkorra da. Momentu bakoitzean egin behar duena egiten du. Eta hasiera ona egiten ari da. Eraman, Imatze. Sokora hor da oi hartzuerra efektu eman dio erne zegoen Martija urruti boleaz jaso atzeraltunak bizi-bizi jo, eman da zijoan bai nahiko egin du bitxiko da, urruteko etxera eta gero oso arro utzi du jokinek sota mano zongi Martija hartunak izan duen horretan uste dut horren aurrean izan da eta pilota berria izan da bedela hor armaietan sartzea zabalean jokatzea txokoan baina handelua pixkat eman da urtuko txan da guen armaietan sartuko zezutenean eta azkenean tantoa gorrientzat defentsan lana ipagarria egin dute biek ere aserre Martija eta aserre egotekoa da bai uste dutela mateko pilota zen eta alde batetik altunak izan du tantoa bukatzeko aukera garbi-garbia eta bestetik orain Martijak utz bi eta lau urrutiko etxearen sakea hau zenbaki duen pilota korriera
Imaz. Ongi Martiza. Ongi luzatzen ari da. Altunak ere gurra. Maikoa du. Ia zazpien bote. Jaso Imazek. Hau da horreko jokaldian eskatzen niona bai. Gainera Biotibar pilota lekua enetan aproposa da horretarako. Eta gainera pilotak berriak direnean, pizkat atzetik aurrera eginda, ziztu bizian sartzen da armaietan, ez du defentsarako denborarik ematen. Eta hori jokaldi honetan asko zatzera hartu duela. Ongi, urdinak. Martijak pilota ongi luzatu dut, bai da. Zer nio ongi ateratzen den, laugarren kuadro terdira, gero atzetik aurrera egin ahal izateko, keinu tekniko bikaina. Beste lasko pilota kada Lucia Martijarena izan da, gero altunak berak eman dio galanta. Eta azkenik amezketarrak zabalean bukatu du. Oste eta bi. Pilota labur gelditu, askotan aurrelariak tentazioa eduki dezake hori hirugarren kuadro terdian total hemen geldirik geratuko naiz. Pilotaren esperoan, pilota bigarren kuadro terdian edo hiruan hirura etorriko delako. Eta hobe da beti pixka atzera ateratzea, laura dela uterdira, atzetik aurrera egin ahal izateko. Lauarekin segitzea erabaki dute horrein. Urdine. Egon bide nabar, pilota aukeraketan, etzela urrutiko etxea izan, hartola baitzik. Artean etzio alinolako, eragozten. Pilota zaila iaso du, altunak, moztu Mikelek. Atzera iaso. Kantxoa, ez du ezkutatu. Azpitik imaz. Eskuinez leku eskori gabe geratu da. Gozatu gabea, asko ibili beharra, oi hartzu barrak, jaso. Erti, bizi, bizi. Zango da, eraman godu. Eraman hori ere. Ongi imaz. Bien tartera. Ongi Ruti. Ruti berare ongi ikusten dut, Hor defentsan eta gauzak ongi egiten dituen pilotaria da. Honek ez du partia galduko. Hor ikusi behar errematean eta nola da bilen, baina jokatzeko ikusten dut bizkaitarra. Ongi Julen. Oso ongi Martija. Ez iminatzen. Oso oso bizia izan da, askori garrotu gabe, gerri-gerrian jota. Sei eta bi, eunda zazpi pilotaka da. Amaika minutuan joa. Bai. Eta orain gorriek partida etetea erabaki dute, jo dezagun iragarkieta. Polosako behoti barpilotalekuan, sei eta bi aurretik, altuna eta Martija. Parinoak oso oso urdin partida hasia itzin, orain artekariak isilik. Abantaia polita hartzen ari dira
urdinak, eta batez ere jokoaren dinamika ikusten ari gara, batez ere ia beti nagusi direla urdinak. Oso zaila da kontrapartia bat irabaztea, eta gorriak irabazi nahi badute erasora pasa behar dute behintzat noiz behinka. Aurrean ikusten dut Urrutiko Etxea ongi jokatzeko, baina gila da altuna oso fresko dagoela, eta jokoan sartzen den bakoitzean beste puntutxo bat jartzen diola. Oso bizi mugitzen ari da pilota. Urruti, Sotamano. Altunaren Sotamano. Mina tanto aldatzen du, imaz behatzi barrin kalora ekartzen du, eta rematerako aukera. Eta bai ederki pausatu ere. Zazpi eta bi, Aspeko zuzendari komertziala Ignacio Errandonea ainizerekin. Bai, hemen txadokagu, Ignacio, arratsaldean. Margatu, bai? Arratsaldean. Arratsaldean, berdin. Zer arratsaldean? Ondo, no? Ondo, bueno, joder, frontoia bola ikusita eta gusto, aste arte bati, o ostegun batean, horrela ikustia frontoia, bueno, izugarri poza handi hartu du, bai. Azken jardunaldietan, azken jaialdietan hemen behoti barren, beteta egon da. Alde guzietan, eh? Balantzea, ja guain playoffetan sartzen gara, baina balantzea lehendabiziko amalau jardun alditako balantzea ikaragarria da. Jende asko bilida frontoi guzietan, eta bueno, horrek esan nahi du interes handia sortu duela txapelketa horrek. Eta interes handia sortu duen ere, Aspreen debut berria, filtrazio bat izan dugu, Ignacio, zer kontatu handi guzi? Bueno, guk oraindik ez genuen esan nahi, ez dituelako azterketa fisikoak pasatu, baina bueno, gaur atera da albistea, bueno, filtrazioaren bat izan da, eta bueno, gure ideia hori da, hogeita lauian hemen Beotibarren debuta egitea, martxoaren hogeita lauian, eta bueno, normal den bazala, pues, pelotari berri bat azalenean, gure aldetik eta baita bere aldetik ilusio handiz. Eskerrik asko, Ignacio. Bale, ba, eskerrik asko. Izenik ez dugu esan. Arkaitz Gabirondo, bai, ez digu estanez. Baina, bai. Beno, ba, ETB Laura pasatzeko agindua oraintxe eman digute. ETB Laun ikusi al izango duzu beraz partida, edo eitb.eusen bestela, eta amaierarekin ondo bidean, gero itzuliko gara. ETB baten, esan bezala, lehendakariaren, Urkullu lehendakariaren agerraldia, ETB baten. Tolosako Beotibarren, 8 eta 2 aurretik dira. Altuna eta Martija, partida kontrolpean dutela ematen du. Imaz, atzera. Ezkerra irea luze. Moztu. Eutxi Mikelek. Ondizia. Era bat nagusi urdinak, eh? Martija laugarren kuadrotik asko jokatzen, altuna pilota zongi mugitzen, gorriak zehatzen ari dira, baina ia beti defentsan. Otamano ona imatze. Hala, puz! Eta orain... Bai, puz, abiadura bizian zijoan, eh? Pilota garbi-garbia. Piska bat gainera etorri zaio, jan egin du boteak. Batere kontroli gabe urten zaio, eta hor aztal gorenean jodu pilota Urrutiko Etxea, ez dual ere, asean esetera etorri behar ere izango, agidan ez bederatzi, bueno, imatz, bera, abiatu da. Uf! Atxe den gunera. Dai, hor pilotara da, berriz ikusiko dugu. Handi, hartu. Abia dura bizian zikoan kolpea tira egin dio. Bai, biztatik galdu du. Imatzek. Kolpea badu, baina dirudien azaztu jarraitzeko eragozpenik izango. Jose Maria Urrutia, Aspeko medikua joan zaio, eta gero gara pixka bat egon dio. Segundu eman dio baina.
Jakeak 9, Erreferak 2. Urrutikoetxea. Martin bizi kontraerasoan Martikari pilota ona utzi dio eutxe imazen. Altuna. Bikain. Fresko, eh? Jaso. Imatze. Atzer altuna garriz ere. Gantxoa. Ongi atzeratua. Zatuan bota. Elkar hain ondo ezagutzen dute, elkar hain ondo hartzen dute, eta bat gehi bat batzuetan hiru izatu. Bai, halaxe. Korriak zehatzen ari da, pilotaren atzetik ia beti, baina erasoraz dira inoiz pasatzen. Beno lehen zeharkantxean esan dugu, Aspen laster beste profesional bat izango dugula. Orain urrengo debuta Baikon izan zen, eta egun batetik bestera jarrena zuten bizea garena. Hauzu argibideren bat gehiago, hain ize? Bai, lehen prisa zibili gara, eta ezin izan diogu Inaziori ezer gehiago galdetu, baina, bueno, datuak, bere izena Arkaitz Gabirondo da, 2004 garren urtekoa, beraz, 20 urte edo 19 izango ditu, Tolosako Aurrera klubekoa da, beraz, hemen debuta egiteak badu bere zentzua, eta hori, ba, Tolosako Beotibar frontoi honetan egingo du debuta ondo bidean, Ignaziok esan bezala, horren da, proba medikoak ez ditu pasatu, baina, bueno, ondo bidean, martxoaren 24 hemen, Gazteluko pilotari gazte Arkaitz Gabirondoren debuta izango dugu Asperen partetik. Bueno, ba, egin beharrekoak izaten dira proba fisiko horiek ere, protokoloari jarraiki, baina ez du noski inolako eragozpenik izango horretarako, eta laster izango dugu Arkaitz Gabirondo profesionaletan. Bueno, Urrutikoetxeak zepoan erki harrapatu du altuna, ongi bihurritu du, hause izan da, korriek egin duten lehenbiziko tantoa. Urdinek sei badituzte eginak, bost altunak bat markizak. Urrutikoetxeak galdurik ez, Imatzek 4, altunak galdurik ez Martijak 2. Mikel Villa. Osongi Villa. Ikain Urruti. Altunak. Ez du asmatu aireak entzen, eta aurreko ormaraino, ez zinobeki joan da pilota horren xerka. Mikel Urrutikoetxea. Ona, Urrutikoetxearen erreakzioa, pilota Villa, hemen bioti bat pilota lekuenetan aurreratzeak beti duzaria. Eta beno, ea markaga joan pixka turbiltzen diren, eta batez ere erasorako aukerak badituzten, orain arte gutxi izan dituzte. Ea ba, mabigarniko atxen aldia, badakigu, hori iru minutuko atxen aldia dela, beti dela inflexio puntua. Eta horretara alden eta hurbilen iristeako menizakie gorriei, batez ere ikusita partia nola jarri den. Imaz, seiterditik Martija ere. Ongi eskatua. Luze. Jule Martija. Gantxoa. Nagin moztua. Horrek eskoa dioz.
zuen zartada bikaina imatzek. Amaikatik ez da helduko. Ez helduko, ez azte bizitasun eman dio pilotaka da horri. Haundia. Haundako pisua zekarren. Haundia. Aurrez, zirrutiko etxeak egindako kedua bere asko balio zuen. Bost eta mar. Bueno. Bueno. Ea, ea. Euskat aldatu da. Batez ere jokoaren dinamika erasora pasa dira, erasorako aukerak dituzte gorriek eta pilota ongi mugitzen ari dira. Bai, keinuarekin behira noraino eraman duen Martija eta gero Martija bueno, hartu edo torri denerako ez zuen denbora pilotara ongi jartzeko. Urruti. Ez du hori eramaterik izan Martijak eta orain atxeden sotera atoz. Urdinak. Azken lautantoak segidan egin dituzte. Amar eta bi joan dira alde haundia. Lortu dute. Eta merezia askoz gehiago izan dira, baina orain gauzak beste gisa batez. Joan dira azkenengo kintze hauetan. Ekimena eskuratu dute. Gorriek, zenbait tantotan. Eta aldea erdira murriztu. Hortzi tantorena zen, laurena da orain. Bai, gainera oso azkar, ez? Egia da pilotak direnean, ba, tantoak azkarrago egiten direla, ba, zirudien urdinek oso ongi bideratua zutela partidua, eta partida ere usteko zorian zegoela, horrien erreakzioa ona izan da, lau tanto jarraian, eta ba, dirudi partidan sartzen ari direla. Zakidan azergatik urdinek zuten atxen aldi eskatu, horretarako dago eta atxen aldia, eta... Zineraman Martijak, bai, jasotzeko zen, zalantzari gabe, zazpi eta hamar, beno, ba, badatoz aldeak asko murriztu dituzte, partidan sartu dira gorriak, bai. Eta hain izek uste dut, ondoan duela, Arman Jaunarena, duela ja, urtesaila, Ezker Orman, profesional izandako pilotaria, ezkerra eta kantari xarmanta ere bai, besteak beste eta errotik pilotazalea. Beste tanto bat ikusiko dugu eta beraien gana joko dugu. Eldu da eta jaso du Martijak, bolea luzea imatze, goñetara altunari Moztu Mikelek, ongi altuna. Urrutiko etxea, Moztu, Biladoa, Keinua ona, ara, kampo. Bai, ideia zen txarra, eh? Ideia ona zen, ideia ona zen. Gainera Ezker Orma, gauza askotanako baliatzen du imatzek, eta orain ere bien tartera jotzea zuen helburu. Baina Ezker Ormari ikaragarria eman dio eta kanpora joan zaio pilota. Amaika eta zazpi, beste pilota baten Biladoa zurdinak, aurrera inize. Ez du oraindik prestantza. Ea ze pilota ateratzen duten. Herria. Eta gudurriñek. Oso ongi joan damen mila. Oso ongi utzi du. Utzi dio pilota urrutiko etxeak imazi. Eta zen nire jatxarra zen. Etor zabalera irekitzeak bazuen saria. Martija ezkerpaetan zegoelako erabat sartua,
Altuna era Zabalean, baina oso aurrean, Zuluan txezegoen, baina anbora, joan zaio, segura askide pilota nahiko berria zelako. Pilota, pilota raingo hau, ai, hau ere berria da, bai, bai. Iru zenbaki duna. Bai, pilota berri ateratzen denean, beti egiten dira, eroskotan egiten dira, bi iru lautanto jarraian. Ba, bueno, pilota berriak ematen duen abantaia den gatik, eh? Osake egin da. Lehenengo bi hiru pilotakak eraginkorragoak dira, batez ere zailago delako defendatzea. Eta normalean bikoteek hori, tanto abanta errentak egin eta gero sakea berreskuratzen dutenean pilota berriak ateratzen dituzte. Eta orain ez da biltza. Bat ere eroso urdinak aurrera inize. Bai? Bai, bai, aurrera inize. Kaixo, a ber, eske, arazoak egizaten ari gara gaur, eh? Arman jaunarena, arratsaldeon. Baita zurire. Zelan zaude? Ongi, ongi. Ben frontoian beti ondo, ala. Barkatu? Frontoian beti ondo, ala. Ah, bai, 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 bai. Sigo, plazer bata. Askotan etortzen zara zu ona? Ez nahi bezen bat duana, eldu niz, baz, aski usu, bai. Eta gaur zelako partidua, ez da? Indela bizikoa, final aurrekotan sartzeko... Bai, partida dago. Ba. Egia gaiteko aintzinetik prestatu egin nuen lagun batzuekin gitia eta partida ona edo ezpada hain onare giroak aniz merezi du eta hala pasatzen du demoraula. Osteguna, baina frontoia beteta eta horrela gustu ematen duena etortzea, ezta? Horrek gana edo partida onare mentura bazela, hori da, eta hala da. Eta noren alde egiten duzuzuk? Baka, ni beti bien alde egiten dut. Beti bien alde egiten dut. Daukazu favoritorik? Enuen baitez bada. Ni pilotan partidan ikuste deldu niz eta bo, altunak beti altuna da. Eta horren ikusteke beti merezi du. Baina batek edo bastiak irabazi berdin zait. Partida hona ikusi. Hori da, ba. Eskerrik asko zari gozatzen partiduaz. Barkatu? Eskerrik asko, disfrutatu partiduaz. Ba, inendu, mirezka zuri. Arman jaunarena. Osatuko du bai. Emozioa ere. Badugu gainera, 9 eta 11 etorri dira. Bila doa Jokin. Ona, oso ongi joan da. Pilota horren bila, eta ederki ezkutatu du. 6 egindako ditu. Altunak, galdutako bakarra. Baina, alako aldearekin joan eta gero, bitantora, etorri zaizkia. Eta partida aldatua zen. Eta bai, honek asko balio zuen. Ia lehenbiziko kuadroraino joan da hemen bila. Amezketarra eta handik ez du barkatu. 12 eta 9. Segituan gaitu zuen partida honen. Bigarren erdiarekin Tolosako Beotibarretik. Amabi eta 9, Altuna eta Marti jaurretik eta lehentxeago Arman jaunaren harrapatu dugu eta bere ala Ziena 30 hori ezaltzan munduko txapeldun izan Ziena 30, 1003 jaunarena munduko txapeldun izan zuan bai, afizionatu mailan Ziena 30, 1003 Mutu berriarekin Mutu berria Aldudarrarekin eta gero, esan bezala bi ezker izan ziren gainera orduan munduko txapeldun Zergusi eta Sartrustegiri irabazi zieten. Aurretik Iribarrenarekin izan zen munduko txapeldun Mutu Berria Arteagari eta Inazio Errandoneari Juan Mari Arteagari Inazio Erromaitari eta Inazio Errandoneari irabazita Mexiko eta beste elkarrezketa bat bere egingo dugu aurrez ikus dezagun partidako 22. tantoa. Tanto honek asko balio du, eh? Pentsa ezagun pixka partidaren dinamika aldatua dagoela, jokoa ere bai, gorrien erreakzioa ona izan dela, orain urdinak ari dira gehiago sufritzen, eta 3 minutuko atxeren aldia eta gero berriz ere izaten dira, edo gertatzen dira askotan, gertatzen da askotan egoera bera. Hau da, 3 minutu pixka deskansatu, eta bikote batik gehiago kostatzen zaiola partidan sartzea berriro, eta tantoak normalean, eta takadak egiten dira. Tanto honek asko balio. Ander Imaz.
Jaso, barruan da. Atzera altuna. Zibizi. Horren bila. Horren bila. Zaio nahi bezala irten hor da Martija. Hori luzatzen ari. Bederatzi terditik. Eutxi. Oihartzu erra. Moztu. Pasatzeko garaian arazoak izan ditu. Urrutiko etxeak, baina... Arkabe, eskatzen dio, eskatu dio. Altuna. Aldia garritzen. Jo dute epaileek amairu eta bederatzi. Txeguzue. Bai. Pixan mugitu da, baina... Ixe, ja. Zakit zer esan. Erako arkamena eskatu duen, zerraz jarri dio erabakia epaiari, baina beste da. Iri berriz ditu dituzaik urrutuko txea biderik bai. Laburrenetik abiatu dela. Bala, xe da. Amairu eta bederatzi. Eraman imatzek. Antxona. Hemen du. Iztu gozatu. Beste aukera bat. Sotamanoa ederra. Iaso. Martijak. Atzeraka etorri eta bederatzitik hori ere eraman. Mikele Gimatzi utzi dio. Atzera Anderrek frontiserdia jota amarrera. Urrutiko etxea. Zertu egin zaio, sartzerik ez. Atzera zaratamarrak. Horain bila. Sartu. Urrundik, barruan. Atzera orain. Oso lan duin egiten ari dela iruditzen zait Mikel. Bai, ja, bai, maila honetako partidetan kanpo geratuta dago eta oso ongi jokatzen ari da bai. Defentsan ongi, erasoan gainera saiatzen, pilota ongi mugitzen, ez da erraza, eh? Lehiatu gabe horren beste izatea eta batean erritmo honetara jartzea, gainera lako garrantzia duen partida batean. Merito handikoa eta binaka jokatu duen beste partidu horretan, bi partidetan atzelari bezala egin dut, gainera ere maila ona eman. Eta bat irabazi. Hori da. Altunaren eta Martijaren kontra, nengi ustu. Atzera Mikele. Julen, seitik. Irure un pilotak agatik gora. Duze, oinetara. Eraman hori. Zenba bat ere erraza. Erori egin zaio amezketarari. Atzera Martijak. Imaz. Erori ere eroria. Ander. Gantxoa bizi. Eki Martija. Imatzen zua tanto gorra izaten ari da. Gantxoa. Ez du bukatu, kontra erasoa Mikel. Uinez jarri da eta eutxi. Iburu eta marbilotan da, tanto neko. Etxe berri karrak, atzera. Botez jarri da altuna. Ezker zeharra aurrutiko etxean, noztu jokine. Ondia eman dio. Gurrutik.
txokora horda martija oso milioan da eta eman egin dio bederatzi terditik eutxi altunaren eskuinkada luzea Ander jaso hori ere bila eroritakoa martijak ere atzera tanto gorra eutxi matze eta gero altunak bitetako eta imaz lurrean bere burua lurrera bota du oso tanto gorra izan da laurogeita bost pilotak uste dut izan direla hiru minutu eta berrogeita zortzi minutuan joak oso gorra izan da bereziki imatzen zat eta orain bai Jon Ander Peñaren ganagoaz ea zer dioskon biharko partida erabakigarriaren atarian. Ba bai, Jon Ander, arratsaldeon. Bai, berdin. Bihar daukazuzuk zure partidu erabakigarriena? Bai, bihar daukeu, eta bueno, gaur herri nolako partida daukita, ba, gustoa, partida ikusten. Eta biharkoari buruz, zer esaten didazu? Bueno, partidu zail ba daukeu, ez? Azkenen, ba, bueno, nik uste partidu gorra jungo ala gaina, aurrekon iganden erakutsi zuen Elordik eta Beñatek ba sufritzen dakiela eta guke lana itxatako gagure eta berba irabaztea aukun. Baita eskoa irabaztea pasatzeko eta igandean berriro ere beste partidu bat. Bai, irabazi ezko lana handia izango dugu asteburu hontan, baina bueno, irabaztea badu seinale ona izangoa eta hortxe egongo da. Eta ez dakit gaur ona etorrita, bai, herrikoa izan da, baina igandeko aurkaria ikustera? Bueno, ez dakit bai, ez. Azkenen, ba, bueno, gustatzen zait partidu guztik ikustea, eta gaur, ba, bueno, irabazi ezke guk autakon bat eukiko dugu kontra iganden, hasik noski, ba, bedatzea komeni. Eta nor nahiago? Nor nahiago? Ez dauket, inor nahiago detenik, ez, azkenen, ba, bueno, irabazteuna merezimendu guztikin jungo da semifinaleta, eta galtzailea, ba, gure kontra izango da, eta dana alare oso pareja gorra izango da. Ba, disfrutatu partiduaz, eta deskantzatu biharko, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuri. Jon Ander Peña, Tolosako aurrelari indartsuaz, bi pare eta orain, altun. Eta berriz ere, badoazkie, bitantora gerturatu dira, baina une honetan, amabost eta bederatzi altuna eta martija aurretik. Txapelketa oso gertutik jarraitzen duzuenak asko zarete eta zuek ongi dakizue, baina aldian behin gozale ontzat egoera zein den argituko dizuet berriz ere. Bi bikote finalerdietan dira. Jaka eta Mari Ezkurrena eta Peio Etxeberria eta Zabaleta. Gaur irabazten duen bikotea ere finalerdietan izango da. Eta gero bikote bat geratuko da. Bihar Amorebi eta Etxanon, Elordi eta Rezusta, Jakaren, Peñaren eta Albitzuren kontra. Eta handi bizirik irteten denak, ura irabazten duenak, gaur galtzen dutenen kontra jokatu behar. Horrekin, datorren asteburuko etzi zortzi hasiko den finalerdietako ligaskarako badena erabakita geratuko da. Nordi eta Rezustari lehen fasean biak irabazi dizkiete. Bai. Baina orain ja hiledo bizikoa, tensio handikoa. Ikusi egin behar. Baina ez dakit pilotalekua proposena den, Peña eta Albizu bentza. Hende bietetxanoko pilotalekua zaila da aurrelari entzat bat ez ere, pilotaltxatzen delako, zentifia nahiko bizia duelako, eta aurrelako eta nuztut Peñak eta Albizu gehiago zuzitzen dutela, eta bat ez ere rezkusta erosoago da bilen. Horrek ez dut izango duela eragina biharkoa. Ez dut ere miziko partida izango, Amorini eta Etxano, Peñak eta Albizu. Jakaren eta Mari Ezkurrenaren kontra jokatu zuten eta 21 eta 16 uste dut gainera irabazi. Eta gero galdu egin zuten. Hemen partida berriz ere hautsi da, Bai. Zer jo tira marka. Hautsi da, bai. Asko balio zuen 9 eta 12ko an aipatu dugu.
tanto horrek asko balio zuela, zeskotan hau dinamika kontua da, ez, eta hiru minutu batzen aldi ondoren berriz ere sai kantxaratzen zarenean, tanto horrek sekulako balioa du, badi dudia ez, baina horrere hiru minutu eta gero normalean dinamikak aldatzen dira, horriak beti gora zeto zen, urdinak sufritzen zeuden, baina tanto hori eta gero begira, apatean, hau tanto jarraian, eta berriz ere aldea oso ondia. Atzera Martijak, zazpiter dian bote, amaikatik jaso imatzen. Ezker zeharra, eta orain eskatu eta berak eraman. Baina berriz ere ibili egin behar. Jaso. Atzera Martijak, imatz. Pokoa izan, ama bost pilotakada izan dira, baina asko ibili beharrekoa bai, batera eta bestera. Irureun eta lauro geita, iru pilotakada. Iru ordu lorden partidak. Eta berriz ere alderik handienera etorri dira. Urteko etxeak esan dio handerri, bazen atxeren aldia eskatzera eta imazek. Ez esan dio, eta bueno, guti, bueno, zuberakitzen zuberamen titularra, baina egia da, atxen aldi eskatzeko unea badela. Zei, tanto jarraian egin dituztelako urrun. Gozatzen ari da Martija. Xente atxatzen da lurrean. Kondiketek ere. Rutera gira jokine. Arra. Ikuska. Eta bat nagusi. Eta bian. Zortzi tanto zaurreratu dira. Orain zortziren adezizik. Pederatziren aldea ere badute. Berrogeita sei minutu. Irureun eta laurogeita amar pilotaka da. Favoritoak final erdietan sartzeko lau tantutxoren falta. Segituan gara azken tantoekin Tolosatik. Hemezortzi eta bederatzi. Altuna hirugarrena eta Marti jaurretik. Jokinen sakea. Partia bukatzea falta besterik ez. Horri ere ezakit asko interesatzen zaien azkenekun arte saiatzea jakin da hemendik. Hiru egun eta arabeste partida gogor bat jokatu beharko dutela. Eta gira da partia hoia maldangora jarri zaiela. Hume bat izan dute hori reakzioa. Gorri, baina berriz ere. Urdinak erabat nagusi. Zango nuke batez ere pio eta honek emarti asko gozatzen ari dela. Kontixetik asko irteten den pilota, pilota da, lurrean ere altxatzen dena. Amartika pilota horrekin oso eroso babil. Jaso, pumpa laster. Sokora. Bah, azze dekara. Eta altunaren partida ikusita, hola kanpotik, agian ez du zabalaren ikusgarritasuna, amezketarrak, baina maika egin eta galdutako bat, momentu bakoitzan egin behar dena egiten du, eta berriz ere zino beto jokatzen ari da. Egoera guztitara adaptatzen da, eta maika tanto egin ditu. Taktikoki eta teknikoki sailetik apartekoa da. Gainera,
bizi irteten zaigu. Bai, oso bizi irteten zaigu. Fresko somatu dugu hasieratik, eskuinarekin mina handia egiten ari da. Ez dugu pilotari jotzaile tzat altuna, baina eskuinarekin mina handia egiten du, Xispa duenean asko atzeratzen du. Pilota asko atzeratzen duen pilotaria da, behira orain ere. Irutik, amargo arren kuadro terdira. Eta gaur hasieran batez ere, harrigarriena hori izan da, Goste kanpoan egon eta gero jardun aldi, Xispa horrekin itzutzen. Ai, horren betze, bai. Bere buruari errematerako aukera garbi-garbia sortu dio. Horren beste eskudatzea jalda. Mikel Urrutiko etxearen hankaotsa entzongo zuen hor. Eztu pixka zabalera gainera egin duena azkeneko unean pilotak eta berak gorputzara egin ere. Horregatik, nortzaio bera. Txapa bera alde egin dio. Bi galdutako altunak. Hartu duen. Arrantua gorri. Amarreta emeretzi. Zabaletik datozen pilotetan, eta baita zabalera doazenak ere bai, beti da garrantzitsua edo, beti da ona pilotaren atzean jartzea. Ea, men pilotaren ezkerrean zegoen kokatu Ander, eta horregatik izin izan du bitu. Ira, entxeantzikoan pilota, eta... Bero, ba, laugarren geratu ziren Artola eta Imaz. Amalau, jardunaldiko lehen fase luzean, oso lanona egin dute txapelketan, baina gaurko honek azken orduko erabateko iraulirik ezpaldi madu igandean hil edo bizi jokatu beharko dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan bihar Amorebi eta Etxanon irabazten dutenen aurka. Bala hau zuten beste bat geratuko zaie. Geratzi terditik Jaso Martija. Eitsi. Hora. Mabikoa, Jaso urrutiko etxea. Zugo zatu. Inartu du gainera. Azte, gaitxo, bai, bai, bera, erabat ezkutatu du, eta Martijako orkaute txarra. Bai, txarra, erabat gozatzekoa zuen, buruzen pasatzekoa. Amaikagarren agorrientza Turrutiko etxeak lau egin eta bat galdu. Altunak amaika egin eta bi galdu. Inatzek egindako bat du galduak zazpi. Martijak ere egindako bat lau galdutako. Turruti aurpegi ematen ari da, gaurkoan. Agian ez du kolpez eta bueno, beste batzuk duten jada txispa eta indarra. Baina... Ez da, berak orain urte batzuk zuena ere hori da, hori da, baina gauzak oso ongi egiten ari da. Bere tokian, gainera ikusita ba hori, zela ongi aspaldian ez duela horrelako partida bat jokatzen, ez da raza txapelketan sartzea, ritmo hori izatea, eta maila hone ematen ari da.
asko. Martija, Kimaz, Luter ditik ez du arrotu. Ongi moztua. Keinu. Atzera Julen Egurruti. Ikain ezkerra irez. Hala. Zer egiten saiatu den, eh? Txigarra da, nekiaren ere bai. Lari, orain imatz, zelari urrutiko etxea, oso ongi lan horretan. Maia hundia du. Oso azkarra baldea. Oso, oso abiadura hundiarekin egindakoa, gurpila ere eman dio. Hogeita bat eta hamaika. Antoko horra izan da ere gorrientzat. Beti batetik bestera. Edo Kausi jokaldi zail bat egiten saiatu da Ander. Laureun eta irurogeita amabos pilotaka da. Ez dira gutxi hogeita amabitantoan joak izateko. Soimatzek, baina gora joan zaio. Sarera joan zaio. Hortxe amaitu da partida. Eta gaur arte lehendabizi abantailatxoa izan zuten Baikoko bikoteek. Gero gauzak ezin parekatuago geratu ziren une honetan Aspek bikote sartuak ditu finalerdietan. Eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Oraindik ere aukerekin segitzen duten beste hiru bikoteen arteko norgehiagoketan. Iñaki Artola ondo bidean osatua izango da. Iganderako bihar Zornotzan irabazten dutenen kontra jokatu beharko lukete. Bizkaia pilotalekuan. Eta bihar ba Elordi eta Rezusta, Peñaren eta Albitzuren aurka. Amarrak eta laur denean hasiko da lehenbiziko partida hori. Eta TV baten ikusi ahal izango duzue zuzen zuzenean. Eta partidak bueno, hiru bolada izan ditu. Amarre eta bi aurreratu dira Altuna eta Martija. Bederatzi eta hamaika itantura gainera etorri zaizkie. Baina bigarren erdian berriz ere nagusitasun argia erakusi dute Altunak eta Martijak. Datuak ikusten ari zarete, urrutiko etxeak lau egin eta bat galdu, Altunak hamabi egin eta bi galdu. Bizi ikusi dugu Jokin eta lan oso duina egin du urrutiko etxeak ere. Mikelek egindako laurak airez, Altunak sei airez eta gainerantzean Tejada Ziru. Bostuta bi. Eta biparetaz bat. Atzelariek egindako bana, Imatzek galduak zortzi izan ditu, Martijak lau. Laureun eta irurogeita hemezortzi pilotaka da. Gehien Imatzek berak, egunda hogeita amalau. Gutxien urrutiko etxeak
eun. Altunak, eun da hogeita lau Martijak, eun da hogei, berrogeita emezortzi minutu eskaz. Iraundu, hogeita bi eta amaika, minutu baten buruan, elkarrizketatuko ditugu pilotariak. Altuna eta Martija urtengo binakako txapelketa nagusiaren final erdietan izango dira bihar zortzi eta etzi zortzi jokatuko dira lehen txandakoak. Eta jokinek, ba, bueno, zenbait partida galdu ditu aurretik, hiru partidatan segidan ordeztu behar izan du Zabalak, baina bizi itzuli da, eta garaipenarekin pozik zalantzarik gabe hain ize. Ba, bai, Jokin, zorionak. Iasker. Pozik. Oso pozik. Pauso oso importantea zan gaurkoa gutzako, eta, bueno, sensazio oso onak, irabazi deu, eta gaina, ba, bueno, guain beste amarre guntxo, semifinaletako, eta oso kontentu. Final aurrekoetan, hori da saria? Bai, saria hundi da, ez? Ba, bueno, guain, ba, bueno, ondo, baino txapelketa ez da erresa izan, hasiera oso zaila izan zen, geho nine honek, ba, bueno, para, urten partio askutzi behar izan ditu, suerte pixkate uki eta azkeneko partidutan, esan dutena, gaur ikusia Javi nola daun eta Julene oso ondo dau eta puntu gateak joe, etxene onda, eta bueno, suert, asiran etzan hola tokatu, bigarren bueltan hala tokatu zaigu, eta gaur egun inbeharreko unezan, eta oso kontentu. Eta nork esango zuen, ez da, hiru aste kanpoan eman dituzula? Bueno, bai, saiatu naiz hiru aste hoitan, jake frontoia ezin unin fizikoki ba fuerte entrenatzeko, egi esan urten zehar ez dut askotan aukera eukitzen, hainbeste dena segido dalako, eta bueno, saiatzen naiz aprobetxatzen aukera daunen, eta bueno, ja pare bat entrenamentu indatorri naiz, sensazio honak nitun, eta horretik lehen aukeraketan esan honen nuko laitzekik, ondo bilatzen nitzela, eta alaxe izan da. Eta ez bakarrik finalea aurrekoetan sailkatzea, baina sensazio honak ematea bikote bezala ere garrantzitsua da. Bai, noski, azken finean beti esate deu, amalau partidutan puntuk inportaue, sailkatzeko, baina behin sailkatutago, ba, momentu guain da ez, guain iritsi gardaldan, hobetona, eta bueno, lortu deu, egi esan Julen disfrutatzen ikustet, oso guztu egin ez behakin jokatzen, nik uste hon daigala bikote oso oso nahi deula gaur, sartu behar unen sartzen ditzen, bestela utzi, dena gozatzezun, eta oso oso kontentu. Ba, deskantzatu orain zorionak berriz ere. Bitze, ale. Beno, ez daukate igandean jokatu beharrik, gaur irabazteak sari hori dakar, eta finalerdietako ligaskarako ba hirugarren bikotea badugu. Jaka Mari Ezkurrena, Etxeberria Zabaleta eta Altuna Martija hor izango dira. Laugarrena falta da bihar irabazi egin behar lehen da bizi Elordik eta Rezustak edo Peñak eta Albitzuk eta igandean biharko irabazleak Bilboko Bizkaia pilotalekuan jokatuko du Artolaren eta Imatzen kontra ondobidean osatuko da, ala, Artola. Espero baiet, zuzkut merezi duela, eta gainera pilota zale guztiok uste dut hori ere espero dugula, ez? Egia da gaurko partidan, ba bueno, ez da egiten maitz aldatuko zen, baina bitzu zei partida ezberdina ikusuko genukela. Ezkenean urrutiko etxak ongi jokatu du, baina egia da Artolaren jokatzeko modua beste bat dela, ez? Sotamanoz, lautik, lauter ditik, eta asko sortzen da, hor txaldatzen du batez ere, ba bueno, Martija bezalako atzelarien aurkaldatzen du pixat erritmoa, bere burua izortzen dizkio opera, bikote bezala erabat ezberdin funtzionatzen dute, eta partida bat beste bat izango zen. Espero dut, igandean, ba, osatuta egotea eta jokatzeko aukera izatea, noski. Martija era harrapatzeko modurik bai, hain ize? Gero saiatuko gara, orain momentuan Ander Imaz daukat alboan. Ah, edarki, segi. Bueno, gaur ezin izan da. Ez, ba, genekien ez. Partio oso zaila genekala, eta bueno, asiratik gaur asira oso txar bat, baiek oso ere asira bazen, eta bueno, ez da. Zeo zerrona baldin badauka hirugarren geratu izanak da, igandean beste aukera bat daukazuela. Bai, bueno, azkeneko aukera, borrokatza tope, eta bueno, egia esan suerti arezio asko lagundu, azkeneko, ba bueno, Iñakin azkeneko ez behar honekin, eta bueno, meintzat zutuko liake behakin azkeneko partio jokatzia, nik uste txapelketa oso nahi dugula, eta bueno, meintzat kaleo gale ba behakin aher, ba bueno, bukara arte borrokatuko gu, galdu irabazi ba saiatuko gatope, eta bueno, Mikel ere zintzai bezerken du, azkenean tope saiatu da, eta bueno, bikote bezala behek asko zuei izan dira, eta ez da. Sorpresa ez, Ander, oza, Iñaki ez egotea partidu honetarako gaixorik? Bueno, azkenean esat dizut, txapelketa honetan zaindu inga tope, eta bueno, azkenean suerte pixkale berda. Eta bueno, Iñakik azkeneko, ba bueno, partio klagoetan askotan eta suerteak guztien nahi, ba, azkenean zaintzen nahi gatope, eta bueno, haula tokatua, espero dut da igandeako mintzat hobeto esi gotia, eta hobeto esi balin, ba, bueno, esan dizuten ausatuko lehak ebeakin txapelketa bukatzia, irutzen hau solan nahi dugula, eta bueno, mintzat kale gala egin, bineo, mintzat hanguerte. Eta bikote bezala oso ondo funtzionatu duzue, hori izango zen, ez da, ere
txapelketa modu borobilean bukatzea. Bai, azkenean Bilbon, frontoi oso handia, beste idatzelari arejotzaia da, eta bueno, matela gehiago jarriko dute, kostengo zaigu. Eta bueno, egia san inak iragaron la rekuperatzen den, egia san gaur txikito daukatuz, normalean fisikoaki desente ondo dukatzen jo partia, baina ez dakitzea bagarria partiretik aurraia lertuan nintzen, eta bueno, egia san noen pasada desentiakat, baina bueno, hiru egun dazkagu rekuperatzeko, eta bueno, bakite ez dautzi gutenak inakitan egin dena mango gula, eta bueno, agarra ondoristen gan. Deskantzatu, eskerrik asko. Vale. Horixe, garrantzitsuena ongi iristea, Anderrek erakutsi du, bizi dagoela, fresko dagoela, nik uste, bueno, txapalketa ona jokatzen ari da, Ander, eta elkar ondo hartzen dute gainera, elkarren osagarri dira, eta bikote ederra osatu dute, eta bigarren geratzeko ere ez zuten asko behar. Azkenean, laugarren geratu ziren, hirugarrenen kontra jokatu behar, galdu egin dute, eta, bueno, ba, garrantzitsuena igandera ongi heltzea. Hirugarren edo laugarren geratu izanak abantaila bikoitza du alde batetik. Bala bakarra ez bi geratzen direla, lehenbizikoa alferrik galdu dute, eta beste abantaila errekuperatzeko egun bat gehiago. Bai, garrantzitsuena bi gauza dira, eskuetatik nola errekuperatzen diren, eskuetatik ongi bazaude, ba bueno, igandera arte denbora badago ongi errekuperatzeko. Baina beste gauza bada gero buruarena, ez? Azkenan betxa ezagun joan den astean iaia, ba bueno, zuzena xalkatzeko zorian izan zirela, aukera hori galdu zutela, gaur beste aukera bat galdu dutela, eta igandekoa bai izango dela iledo bizikoa. Eta gainera ze bikoteen aurka, ba betik datorren bikote baten aurka, ez? Normalean galtzeko ezer ez duen bikote baten aurka jokatu beharko dute. Eta egoera horiek kudeatzeak, ba bueno, ez da gauza erraza. Baina, bueno, obrenen aurka jokatu nahi baduzu, horrelakoak jokatu behar dira, ongi kudeatu behar dira, eta gandean, ba, zemaia marrutan. Bueno, Altunak eta Martijak, 9:50 izango dituzte orain, final erdietarako ongi errekuperatzeko denbora. Kolpe txarren bat hartu du Martijak, ez du eragozpenek izango ezertarako, ala? Ba, orain galdetuko diogu, lehen da bizi, Julen Sorionak. Erikazuan itze. Zelan, zaude, zelan bukatu duzu, ez dakit kolpe txarren bat hartu duzun? Bai, hor, igarren tanto, hori, behatzakin, kristona eman diot, momentuan, hori, golpe latza, baina, bueno, bero ongi bukatu dut eta problemi gabe. Ezkerrak ez duzu enigandean jokatu behar. Bai, hori nangen nunez, gaur irabazi dugu eta gizan oso pozik. Gustora gainera emandako mailarekin, ez da? Bai, uste, batez ere, hasiera esango nuke oso nahi izan dela gurea, hasieratik oso ongi hasi gara, hor aldea lortu dugu, eta holako partio baten oso garrantzitsua da hasieran aldea lortzea. Gero gerturatu dira, baina bueno, nik uste bigarren zatin pareja bezala asko jokatu dugula, nik desente gozatu dut, eta nik uste hor jokinek kriston erritmoa sartu aurrean, tanto ikaragaria genditu, eta izateko bueltatzeko lehenengo eguna, ba, nik uste oso ongi bueltatu dela jokin, eta gustora, pozik. Orain 9:50 egun deskantzatzeko eta gainera sentsazio honekin, ba beste modu batez hartuko duzu finalerrietako ligaska hori? Ba, orain egia esan, hori, asteburua daukagu deskantzatzeko pixka bat eta hurrengo astea entrenatzeko gustora, baina oso pozik, ez? Partidu hau bagenekin zaila izan barzela, gogorra, Mikelek erraz bukatzen du aurrean eta Ander oso ongi dago. Baina bueno, esan dizuan bezala, nik uste oso garrantzitsua izan dela hasiera, oso ongi hasi gara. Eta irabazita oso pozik, bain, ba, bueno, hiru partidu zail ditugu, baina bintzat lehenengo pausa eman dugu eta oso gustora. Zorionak berriro ere, eskerrik asko. Eskerrik asko. Beno, ba, ez daukate igandean jokatu beharrik, bihar Amorebi eta Etxanon izango gara, etzi Larraintzarren B-serieko txapelketari dagozkion bi kanporaketak izango dira, bi play-offak, irabazten dutenak finaler, akaltzen dutenak etxera, eta gero igandean Bilbon bukaera. Biharko, Mikel, favoritorik bai, Elordi eta Rezusta, Peña eta Albitsu. Egoera normalean, netzako Peña eta Albitsu, izango ziren favorito. Baina kontuan hartuta, pilotarikuaren ezaugarriak, uste batez ere Rezustaren zatela pilotalekua proposata Peña Albitsuren zat nahiko txarra. Eta ikusita ere bai, ba, Peña eta Albitsu, ba, bueno, momento zaienetan, tensio handiko momentuetan ere, batzutan buruarekin, psikologikoki ezakitela oso ongi egoera horiek kudeatzen, ustut, uneko 50-an dagoela partidua. Baina egoera normalean, etzako Peña eta Albitsu izango ziren favorito, 70-80. Bueno, ba, bihar ikusiko dugu, zer gertatzen den. Gu 10 eta 10 alderako prest izango gara, 10 eta laur denean hasiko da jaialdia, eta gogoratu, ostiral gauetako egitura zein den, lehenbiziko partida izango da, partida nagusia, beraz, ordu horretarako, prest egon, hil edo bizikoa jokatuko dute, bi bikote bikainek.
ikainak dira, baina leporaino iaia ahoraino iritsi zaie ura, eta ea zein irteten den biharko horretan bizirik. Ba besterik ez, eskerrik asko, eta nahi baduzue, bihar arte. Jo!